Ari zira botoila irekitzen, eta behar duzu kantatu. Denak salatzen du hemen, eh? Denak! Alin eta Karin, hemen, beraz, Txendarineko ahizpak. Bertso bat, ez da ederragorik nik uste, Xalbadorrenak dira, herria eta hizkuntza, ez diela, behesten ahal, eta hori emaiten daukuzie, galdeina izan baitzauku, Urepeletik gainerat. Iragan egun batez, ostatu batean, bi lagun ari ziren eztaba betean. Biak ziren euskaldun, zintzoak ustean, hala ere ezin adi elgarren artean. Entzuten egona naiz umore tristean. Ez dut osorik hartu baten parabola, erdaraz mintzo baitzen berak jakin nola. Gure herri maiteaz zuela axola, hau bere gain beharra bertzen mendagola. Gora Euskal Herria frantsesez ziola. Berzea oldartu zen eskuara garbian, gure hizkuntza ez da galduko agian. Hori dugu berexik guk Euskal Herrian, gainerakotan gaude berzeen neurrian. Frantseseginak gira joan den aspaldian. Bi gizon horietan zuhaitz onekoa, batek ondoa zuen bertzeak hostoa. Gauza arraro hori ez dut gustukoa, mendian bizi arren dut ikustekoa. Gaztainaren aldaskez jauntzirik bagoa. Anaia arrebak entzun ene ahotsa, izaite bat ez daike ez hutsez osa. Herria da gorputza, hizkuntza bihotza, bertzetik berestean bitarik bakotxa. Izaite horrendako segurra hil hotza. Batzu herria zojoit euskaraz ahantzi, bertzek euskara maita herria gaitzetsi. Hizkuntza eta herria berez ez doatzi, berek nahi dauzkute konpreniarazi. Bata bertzea gabe ez daizkela bizi. Hizkuntza eta herria berez ez doatzi, berek nahi daukute konpreniarazi. Bata bestea gabe ez daizkela bizi. Beranta hartu dugu Euskal Irratietan berri sailaren. Tenorea baituzu.